askotan jantziarrekin, hasi behar dugu saltzan, amona handik etorri data, bera aipatu behartzan, bere ondokoak ere etorri, handiko nuntz esperantzan, edo zer gauza sortu liteke, berezkoa den baratzan, edo zer gauza sortu daiteke, berezkoa den baratzan. Beraz berezko baratza hori, beti sortu esperantzan, naiz kasta ona beti egon den, bai igantzin, bai arantzan. Igantzitikan ona etorria, bi azaldu dira plazan. Beste aldera bat badaukanik, han inor gelditu alzan. Beste galdera bat badaukanik, han inor gelditu alzan. Lau haizetara zabaldu dira, lehendikan jantziren sonak, orain tentatu behar ditugu, hemengo andre gizonak, eta Paristik etorri dela, dio ondoan dagonak, lehenago aurrak etortzen ziren, eta orain berriz amonak. Lehenago aurrak etortzen ziren, eta orain berriz amonak. Egia esan Paris aldean, badago bai nahiko tribu, Sebastianek bere hizketan, zer ote zuen deskuidu, handik amonak etortzen dira, haserre dela testigu. Etzun euskeraz ikasten baina, orain azkarrik hasi du. Etzun euskeraz ulertzen baina, oso azkarrik hasi du. Herri askotan hizkuntza dugu, harremanetako muga, ala beharrez nik eman diot, gizon formalan itxura. Lehenago nizer esana dudan, bazedukan nahiko dudan. Neu nahi nuena erantzun diot, eta konforme gelditu da. Neu nahi nuena erantzun diot, eta konforme gelditu da.